Kaixo, ongi etorria, abakoarekin batuketak eta kenketak egingo ditugu formulak erabiliz. Zergatik formulak? Fitxak faltako zaizkigulako. Batzutan ez dira fitxak falta, adibidez. 5 baldin baditugu, eta esaten badigute, batu 3. Batu zitugu 3, eta 8 da. Ez ditugu fitxak behar, ez zaizkigu fitxak falta. Baina hemendik aurrera, hasiko gera, ikasten nola egiten diren fitxak falta direnean. Lehenengo, bi zutabe hauek erabiliko ditugu. Adibidez, bat baldin badut. Eta esaten badiate 4 batutzeko, 4 bateko, ez daude. 3 bakarrik ditut. Zer egin beharko nuke orduan? Egin beharko nuke 5 eman, baina bat kendu. Hori izango litzateke 4. Orduan, emango diot 5 eta bat kendu. Beraz, bat gehi 4, 5 da. Pentsa ezagun orain 3 ditudala. Eta esaten digute, batu 3, ez daude 3. Zer egin beharko dugu? Batu 5, baina kendu 2, 3 izateko. Orduan hori da egingo duguna, batu 5 eta kendu 2. Zenbat da 3 gehi 3? 6. Pentsa ezagun 4 ditugula orain. Eta esaten digute, 3 batu. Ez ditut batutzeko. Zer egin behar dut? Batu 5, baina 2 kendu. Batutzitut 5 eta 2 kendu. Beraz, 4 gehi 3, 7 da. Orain, 2 ditugu. Esate egute, 4 batutzeko. Ez ditut 4. Zein dut orduan? Batu 5 eta bat kendu. Batu 5 eta bat kendu. 2 gehi 4, 6 delako. Orain, pentsa dezagun 3 ditugula. Eta esaten digute, 2 batu. Nola batutzen dira 2? Batu 5 eta 3 kendu. Batutzen ditut 5 eta kentzen ditut 3. Zenbat da 3 gehi 2? 5. Orain hasiko gera kenketekin. Adibidez, esaten badigute, 8 dituzu eta kendu 2, ez zaizkigu fitxak falta, 6 da. Baina beste batzutan fitxak faltako zaizkigu. Adibidez, 7 baldin baditugu. Eta esaten badigute, kendu 4, ez ditut 4. Orduan, kentzeko 4, kendu behar ditut 5, baina bat batu, gehiagik kendu ditut dalako. Deskonposaketa egin behar da. Orduan, egingo dana lehenengo izango da, kendu 5 eta bat batu. Beraz, 7 ken 4 da 3. Pentsa ezagun orain ditugula 5. Eta esaten digute, kendu 3, ez daude 3. Zer egin behar dugu? Kendu 5tekoa eta 2 batu. Kentzitut 5 eta 2 batu. 5 ken 3, 2 da. Oan pentsa ezagun 6 ditugula. Eta kentzeko 3. Kentzeko 3, egingo duguna izango da, kendu 5 eta 2 batu. Kendu 5 eta 2 batu. Beraz, 6 ken 3, 3 da. Hurrengoa, 8. Esaten badigute, kendu 4. Ez ditut 4, 3 bakarri ditut. Zer egingo dugu? Kendu 5tekoa eta batekoa batu. Horan, kenduko dugu 5tekoa eta batekoa batu. 8 ken 4, 4 da. Pentsa ezagun orain ditugula 5. Eta kentzeko 2. Ez ditugu 2. Orduan, kenduko dugu 5tekoa eta 3 batu. Kendu 5 eta 3 batu. 3 atatzen da. 6. Kendu 4. Ez ditugu 4 kentzeko. Kentzeko 4, kentzen dugu 5tekoa, baina gero batekoa eman behar diogu. Kentzen dugu 5 eta ematen dugu batekoa. Zenbat da? 6 ken 4, 2. Hurrengoa. Pentsa ezagun 7 ditugula.
eta 3 kentzeko esaten digute, ez ditugu. Orduan, 3 kentzeko, kendu behar dugu bostekoa eta 2 batu. Orduan, kentuko dugu bostekoa eta 2 batu. 7 ken 3, 4 da. Hurrengoa, 6. Kendu 2, ez ditugu 2 kentzeko. Zer egin behar dugu? 5 kendu eta 3 batu. 6 ken 2, 4 da. Hau ondo ulertu badezu, orain hasi gaitezke batuketak eta kenketak egiten 2 zifrako zenbakiekin. Lehenengo batuketak egingo ditugu. 25 gehi 43. 4 batu behar ditugu. Ez dugu, orain hona etorriko gera. Batu 5, kendu 1. Orain 3 batu behar ditugu. Baditugu fitxak. 78 da emaitza. 43 gehi 48. Batu behar ditugu hemen 4. Ez ditugu, hau erabiliko dugu orduan. Batu 5, kendu 1. Eta hemen 8 batu behar ditugu. Ez daude, hona etorriko gara orduan. Batu 10 eta hemen 2 kendu. Zehataz egu, 81. Hurrengoa, 17. Batu 6. Baditugu fitxak, 5 eta hemen 1, 6. Batu 4. Ezin dugu hau erabili, ezin dugulako bostekoa batu. Orduan noa etorriko gera, onera. Batu 10koa eta kendu 6. 5 eta 1. Zehataz egu, 81. Hurrengoa, 38. Batu 26. Hemen 2 batu behar ditugu. Ez ditugula, hona etorriko gera. Batuko dugu bostekoa eta kendu 3. Eta hemen 6 batutzeko hona etorriko dugu. Hemen 6-rik ez dago. Horra zer egingo dugu? Batu 10 eta kendu 4. Kentzeko 4 hona etorri behar dugu. Kendu 5 eta batu 1. Zehataz egu, 74. Hurrengoa, 47. Batu 14. Badugu aukera bat batutzeko? Ez dago. Orduan, hau ingo dugu. Batu 5, kendu 4. Orain, 4 batu behar ditugu. Ez dugu. Gaina hau ezin dugu erabili. Ze, 5 behan dugu. Horran hona etorri beharko dugu. 10 ken 6. Horran, ematen dugu 10 eta kendu behar ditugu 6. Ze gelditu zaigu? 71. Hurrengoa, 24 eta batu behar ditugu 48. 4 batu behar ditugu. 4 batutzeko aurra bailiko dugu. Batu 5 eta kendu 1. Eta orain hemen 8 batu behar ditugu. Nola lortzen dira 8 horiek? Batuta hemen 1. Batutzen dugu eta kentzen ditugu 2. Zenbat atera zaigu? 72. Hurrengoa, 56. Batu 35. Baditugu fitxak? Bai, 3. Eta hemen 5 batu behar ditugu. Ez ditugu, horra hona etorriko gera. Batutzen dugu 1 eta kentzen ditugu 5. Ze gelditzen da? 81. Hurrengoa, 32. Batu 26. 2 batu behar ditugu, ez dugu. Horran hona etorriko gera. Batu 5 eta kendu 3. Orain 6 batu behar ditugu. Baditugu. Orduan da 48. Hurrengoa, 75. Batu 27. Baditugu fitxak. 2. Eta hemen 7. Ez ditugu 7. Horra zer egingo dugu?
batu 10eko bat, eta kendu 3 hemendik ez ditugu. Orduan, 3 kentzeko, kenduko dugu 5eko bat, eta 2 erantzi. Zeata zaigu, 82. Azken batuketa, 79. Batu 18. Badugu fitxarik? Bai, bat. Eta hemen 8. Baitugu 8 batutzeko ez, zer egingo dugu? Batu 10 eta kendu 2. Batu 10 eta kendu 2. Ze gelditzen zaigu? 97. Orain, hasiko gera kenketekin. Pentsa ezagun 23 ditugula, eta esaten digute, kendu 16. Hemen bat kentzea erresa da, hemen 6 kentzeko ez ditugu, horra hona etorriko gera. Kendu 10eko bat, eta 4 batu. 5 ken bat. Ze gelditu zaigu? 7. Urrengoa, 45. Kendu 27. 2 erresa da kentzen, 7 kentzeko arazoa ditugu, horran hona etorriko gera. Kenduko ditugu 10, eta 3 batu. Ze gelditzen zaigu? 18. Urrengoa, 82. Kendu 34. Baditugu fitxak ez da, kentzeko. Hemen 3 kentzea ditugu, hemen 4 kentzeko ezin dugu. Horran, 4 kentzeko ezin dugu erabili. Ez dugulako 5 kentzeko, horran hona etorriko gera. Kendu 10eko bat, eta batu 6. 5 eta bat 6. Ze gelditzen zaigu? 58. Urrengoa, 86. Kendu 47. Kendu 4, horran hona etorriko gea. Kentzen du 5 eta batu bat. Eta orain, kendu 7 hemendik. Hona etorriko gera. Kendu 10 eta batu 3. Ze gelditzen zaigu? 39. Urrengoa, 36. Kendu 17. Badugu fitxa hemen, kendu bat, eta hemen kendu 7. Aurra baliko dugu. Kendu 10 eta batu 3. Ze gelditzen zaigu? 19. Urrengoa, 70 bat ditugu. Eta kendu 38. Nola egingo dugu? Hemen ez ditugu 3 kentzeko, hona etorriko gea. Kendu 5 eta batu 2. Eta orain, kendu 8 ez ditugu, etorriko gea honera. Kendu 10 eta batu 2. Ze gelditzen zaigu? 23. Urrengoa, 42. Kendu 27. Baditugu kentzeko 2. Baina 7 kentzeko ez dugu. Orduan etorriko gea honea. Kendu 10 eta batu 3. Bezi ditu 3 batu, hona etorriko gea orduan. Batu 5 eta kendu 2. Ze gelditzen zaigu? 15. Urrengoa, 53. Kendu 25. Horra, 2 kentzeko, hona etorriko gera. Kendu 5 eta batu 3. Eta 5 kentzeko, hona etorri beharko dugu. Kendu 10 eta batu 5. Zenbat gelditzen zaigu? 28. Urrengoa, 84. Kendu 26. Kendu ezakigu hemen 2. Hemen 6 kentzeko ez dugu. Orduan, hona etorriko gea. Kendu 10ekoa eta batu 4. 4 batutzeko hona etorri beharko dugu. Batu 5 eta kendu 1. Ze gelditzen da?
58. Azkena, 70. Kendu 44. Kendu baretugu 4. Hona etorko gera. Kendu 5 eta batu 1. Eta hemen, kendu 4. Ez dugu ezerre. Orduan, kentzeko 4 ezin dugu hau erabili. Eta behar dugu honea. Kendu 10 eta batu 6. Zenbat ateratzen da? 26. Azalpen hauekin batuketak eta kenketak nola egiten diren ondo ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur!